Lapurdi eta Nafarroa artean Sara toki turistikoa 800.000 bisitarirekin urtero Larrunen eta Barandiaranek ikertu zituen lezeetan. Sara kulturgune aberatsa da. 3.000 biztanle pasa dituen herrian ere kezka nagusiak, lana eta etxe bizitza. 18 izan salgai, lehen hemengo umeontzat albarima da, eta azpian aurzaindegi bat entzat atxikia dugu lekua, gero liburutegiare leku zaldazteko. Gure pariua edo nahi dugu horreka onbat atxeman, laborantza luja eta etxe luja, hortan horreka. Izan ere Saran 50 bat baserri daude oraindik. Behar etxe koskor batzu egin, plantiakoak, eta hor 4 apartimendu egin. Labord independentea da, Gerendien ezker abertzalekoa, biek ongi elgar ezagutzen dute. Malura handi bat lista bat delaik, baitezpa behar da demokrazi maila merdie bat bainoio biak gutieneti behar die. Demokrazi parte hartzaile bat, hortan da gure helburua. Bakoitzako 22 zerrendakide ditu, gehienak euskaldunak, Sara herri nahiko euskalduna da, eta Arritzak euskara teknikaria izan nahi luke. Jende hoi izaten alda gako bat, irikiko duna ate horiek denak. Hemen ere kanpainak aintzina segitzen du eta azken orduak dira, herrietako hauteskundean lehen itzulia, helduden igandean ospatuko baita.